Arratsaldeon, plataforma berri bat sortu da Euskal Herrian etxegabetze edo desauzioen aurka eta bizileku duin baten alde. Furgo Stop plataforma. Bere leloa, furgoneta duin eta kalitatezko bat euskaldun guztiontzat. Plazaratu dituzte lehenengo aldarrikapenak. Euskaldun guztiok merezi dugu furgoneta duin bat bizitzeko edo landetara joateko. Berdintzegu jabegoan edo rentinean izan da ere! Baina, furgonetari gabe, non sartuko ditugu txakurra, bizikleta edo surf taula, ze bizimodu triste izango genuke orduan! Kenduko dizkigute etxea, lana, hezkuntza eta osasuna, baina sekula ez gure furgoa! Furgo Stop taldeko kideak eskratxeak egiten ari dira furgonetarik gabe utzi nahi dituztenen aurka. Furgonetak askatu! Lotsagarria da, ez dago eskubiderik! Gruak onak herri dituen furgoneta guztiak utxik daude! Furgoneta hauetan familiak bizi daitezke! Ta uztailean, turra ikustera joan Pirinioetara! Furgonetak askatu! Eta ze kulpa dokandik! El barrien lekuen aparkatu du baimenik gabe. Euskal Herri osoaren babesa daukagu, eta ekimen hauekin, espero de euskaldun bakar bat ere ez furgo gabetzea. Zai, nizuekin nago, bat nator zuen aldarrikapenekin. Demonstratzeko, nahi duzue furgoneta batean sartu? Bai! Egi ba, denak barrura, atxilotuak zaudete, zuentzat furgoa oso osorik.